Egun on guztioi da eskerrik asko etortzeagatik. Gaur hementze gaude Bermeon, arrain azokan, geure arrantzaleen ondoan eta eurek babesten, azkenengo urteetan egin dugun moduan Izaskun Bilbao Barandikari esker, dakizuenez Bermeotar peto-petoa, eta bere lanari esker hainbat gauza lortu ditugu, adibidez, arrantzaren jarraipenaren erreglamenduan bete behar berriak sartu genituen, eta horrela badakigu arrain bat non, nork, nola eta noiz izan den harrapatua. Eta hemendik aurrera lanean jarraituko dugu, eta zentzu horretan arrantza politikak dekon dimentsio edo kanpoko dimentsioa indartu gura dugu, arrantza ilegala edo arauzkanpo dagoen arrantzaren kontra burrukatzeko. Bestaldetik, sektorearentzako eskatuko dugu komisario espezifiko bat, nekazaritzan dekogun moduan. Uste dugulako horrela, sektorearekin elkarrizketak eta informazioa zuzenagoa eta hurbilagoa izango dalako. Eta gero bere, kendu nahi ditugu edo murriztu nahi ditugu batzuetan, administrazioan edo tramiteetan topatzen dituzten oztopoak eta tramiteak simplifikatu gura ditugu.